Bueno, bideo honetan ikusuko dugu Elkar Backup aplikazioa nola instalatzen da. Lehenengo eta behin sartuko gea GitHuben, Elkar Backupeko atalian, eta juten magia beruz, ikusiko dugu nola dakagun hor atal bat, nuna azaltzen da ba, nola egiten den instalazioa. Dakagu beste gauza batzuk ere bai, konfigurazioa eta bar. Dauzkagu euskaraz eta erderaz instalazio link batzuk, nun alde ikusi ba, beste gauza instalazioa aparte erabilera. Eta akagu jarritxe azkar batian instalatzeko moduan. Eta hori da jarritxuko deguna. Raspberry Pi bat dakat, orduan Raspberry Pi horretan instalatuko dut Elkar Backup. Gero horreako ikusuko dugu nola nola beste gauza batzuk ingo ditugun ba, Raspberry horretan. Orduan SSH bitartez sartzen nahi, ukitzen dugu pi erabiltzailea eta Raspberry pasaitza, asmatzen badet, bale, sartu naiz barruan dagoan, bale. Eta baina ingo duguna da, dokumentazioan jartzen duen bezala, ba, apt-get komandoaren bitartez, ba, hainbeste paket instalatu. Bueno, sudo aginduekin, sartzen geha, apt-get install, emango diogu, eta beak emango dio baietz hemen eta instalatuko ditu jarri behar dituen pakete guztiak. Konexioaren arabera, tardatuko pixka gehiago dela gutxiago, nik hemen azkartuko dut bideoan, ba denbora gutxiago dut. Hemen MySQL root erabiltzailea jarri behar dugu, importantea, garrantzitsua, hemen jartzen dugun kontrasenia pasahitza apuntatu, sekero biharko dugu, erruan izan kontutan dokumentazioan jartzen dugu argi eta garbi, pasahitzau ondo gorde behar degula. Errepikatzen dugu eta jarritzen du instalazioan. Bale, gutxi faltazako, azkartzen dugu pixkata hau. Bale, instalazio hori bukatu da. Bueno, jarriko naiz root bezala, ez ibiltzeko sudo egin gora eta bera, pasahitzik ez naukan ondikan hemen, orduan sudo passwd-root-ekin jartzen diot root erabiltzaileari pasahitza, eta ja root bezala egongo naiz Raspberry-an ba, paketeak instalatzeko eta gauzak itxeko. Ba, errazago. Zartzen dut pasagitza. Eta ja Raspberry-an root bezala nago. Vale. Oan, errepositorioen egakoa importatuko dugu, vale, komando honekin, hemen agartzen da bezala, hau kopiatzen dugu. Eta konsolan, itxatzi. Eta listo, ja jarrikarri dugu. Vale. Oan, jarriko duguna da, Elkar Backup paketeak apt bitxartez instalatzeko, sources.list fitxategian jarriko dugu hemen lerro bat, bale. Desberdina da, Debian batian egon edo Ubuntu batian egon, bale. Dokumentazioan atala honetan Debian 7-rako dakagu jarritxa, baina, bueno, bideoan ikusen da nago da, baina ja, eguneratu da, ja, 8-rako ere agertzen da. Berdina da, instalazio baten edo bestian, arduan nik lerroa kopiatuko dut, kontuz hemen euki, ematen ez dagoela kondor dokumentazioan hori konpondu beharko dugu. Editatzen dugu, etc, apt, sources.list fitxategia, eta hor behian, nik jarriko dio bizka komentario batekin Elkar Backup paketean entzako dala, ikusen da hor URL-a, baina bueno. Eta jartzen diot bere bidea, elkarbackup.org barruan dagoena. Bale, hau egin ondoren, update bat egingo dugu, update pakete zerrenda eguneratzeko. Eta instalatuko duguna izango da, urrengo pausuan agertzen da bezala, Elkar Backup instalatuko dugu. Elkar Backup da Debian paketearen izena. Aurrez instalatu ditugu ba, behar izango dian beste pakete batzu, ba, MySQL tartian, errez nahasiot ere bai, eta baina instalatuko dugu Elkar Backup. Hau bertzio berrietan aldatzen da, baina bueno, dokumentazioen ere ondo azaltzen da. Eta hemen jarri beharko dugu MySQL adminaren izena, gure kasuan root dala. Root, bai. Eta pasahitza. Hau da, leno dela gutxi, esanetan nien, izalatzen zan nien MySQL paketea nola jarri dugun pasahitza, ba, pasahitz berdin esan behar da. Bueno,
instalazio jarretzen du. Ba, gure pixka eta azkartu berko dugu, hemen. Vale. Gakoak sortzen ditxo, eta bo, ia instalatu da. Oan, falta zegoen bakauza bakarra da, elkar backup, web navigatzaile baten bitartez hor sartzea elkar backup. Hemen DNS batean ba, lotu badegu elkar backup izena IP-arekin sartuko litzake, nire kasuan ez dakat hemen DNS zerbitzari bat, orduan jarriko dut host fitxategian IP-arekin lotuko dut. Orduan Raspberry-ari pinda egin ezkeo IP-a bazaltzen da, egun da lauan bukatzen dana, kopiatzen dut, editatzen dut etc host sudo edo root bezala edo editatzen dut, eta hor gituko dut, etxuko dut lerro bat nun jarriko duten IP helbidea eta elkar backup izena, vale. Ja honekin ahal izango nahi sartu Raspberrya dakaten ekipo berdinean, baina elkar backup izenarekin zabaltzen dut elkar backup eta banko edatuko naiz. Hasieran erabiltzailea da root eta pasahitza da root elkar backupen, gero hori aldatu leike komenigarria da aldatzi ere bai, eta ja sartzen naiz. Hemen interfazia ikusten dugu euskeraz, nik navigatzaile euskeraz naukalako, baina gero loja katalian ere hori aldatu daitek eta ipini ba beste hizkuntzak ere bai, vale, inglesa edo gaztelania momentu honetan. Ikusuko genuke hemen beste datu, baina hori beste momentu batean.